Formol laborategia Edurne Azkarate Intzalkain eta nik Mikel Ibargurenek osatze dugu. Hau sortu zen 2019an, arte dramak Aulestin ospatzeitun topaketa batzutan ni Edurne eta Intzak kurso bat itagun ginen. Eta, kurso hortatik bueltan piztu zitzaigun olako har bat, olako gogo bat gazteok zerdakan esateko antzerkian, zerdaka uniteko, ze beti beste konpainiantzat eta hola ite du lana, ezta? Orduan, bagenokon gogo bat gu gure zerbait sortzeko, ez genekin zertan hola. Eta handikan aurre hasi ginen, hiru junta ginen, biltzen, ez genekigun antzeslan bat nahi genuen, o kalantzerkia nahi genuen, o zerri nahi genuen, baina, hor sortu zen, 2019an. Album, ez dakit, antzerkitik baino gertua da igual rollo performatibotikan, batez ere, album ez talako obra bat beti bezala, ez, hasiera badakana, erdia, bukaera, ez daka narratiba zirkular bat edo arko bat. Guk albumak hitzaitegu, albuma ez, orduan guk albumat eskutan dakasunean eta pasatzezun bakoitzean argazki ezberdina askazu eta jutezea pixka kapituluro gauza ezberdinak ikusten. Bateze albumek esan nahi duna da zer gertatzean gaur egungo gizartean hainbeste hitzein da gaztiai buruz, hainbeste hitzein da milenialai buruz, hainbeste etiketa jartzen zaizkigu, hainbeste kontraesan jartzen zaizkigu gure gainean, baina zer gertatzeak guk, geuk, gure generazioei buruz hitzeite daunean. Eta zer gertatzea baita ere, pixka saldu digutela olako tartakeso bat bezala eman digutela ahora, eta tartakeso horren barruan zaudela espektatibak, zehola esatea, munduko bizi baldintza honenak izango dituzue, unibertsitateko karrera bat ite bali mazue, bizi eredu perfektu bat izango zue, ez tezuek eskaikukiko, baina konturatu da tartakeso horrek beneno asko sakala, eta esan diguten dano ezarri zaigun guztiak gezurra dela, orduan ze gertatzea gure generazioekin, hori epizket album. Formula laborategiak funtzionatzeu dana maskau beste lan batzuk, eta hau da pixka gure tokia elkartzeko eta nahi ditugun gauzak iteko. Antzeslanaz aparte, bai otega eskolatan mediazioak eskaintzen, oin dela aste batzuk HU egon ginen, mediazio bat itenengo ikasleekin, egongo geha oin igo volumena festival batena ekakantolatzena Barakaldon, Sormenen ebai, Durangoko azokan, eta kontua bertan neko interesantea dela, zeite dugu guk gure prozesua, gure ensaioak nola inditugun ikasleekin ite dugu. Ez ditugulako ensaioakin forma klasiko baten, testu bat hartu eta hori ensaiatzen hasi. Bezik eta hasi geha improvisatzen, zer daka hono esateko postik pila bat iteitugu, bideoak, elkarrizketak, beste irabateko funtzionamendua izan da, horretik esatet ez daula oso antzerkitik hain gertu, bezik eta performatibotik gertu daula. Eta hori baliatze dugu ikasliakin eta herri ezberdinetako jendeakin, eta egongo geha olako obran zehar ere, batzutan ingo ditugu matinalak gaztiakin ikastetxetan egongo gehalako mediazio eskaintzen. Ni nahi zure naia baina zein ote naiz, zugan pentsatuta